Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, Coulomben legea ikusiko dugu. Coulomben legeak bi kargen arteko indarra, erakarketa indarra edo egotziaren indarra esaten digu. Beraz, hau izango litzateke egoera. Ikusten dugunez, bi karga ditugu, bi karga hauek desberdinak die, hau da, bat positiboa eta bestea negatiboa, eta horregatik erakarri egiten die. Bi karga berdinak izango baliez, hau da, positiboa eta positiboa, hauen zentsua alderantzizkoa izango litzateke. Hau da, biak kanpora. Eta gauza bera gertatuko litzateke, biak negatiboak izango baliez. Biak egotzi egingo liekez. Beraz, biak kanpora. Beraz, Coulomben legeak hau esaten dau. Erakartzen dien edo egozten dien indarrak dala berdin K, konstante bat dana, eta bere balorea bederatzi, bider, 10 ber bederatzi, Coulomb berbi, distantzia berbi, zati, Newton. Hau izango litzateke K. Q bat eta Q bi, berdin, Q bi izango liekez Coulomb, unitateak gogoratu, eta R, unitateak izango litzateke metro. Garrantzitsua da jakitea, Coulomben legea bete ahal izateko kargak beti geldialdian egon behar diela. Beraz, hau da pizkatxo bat teoria. Oin ikusiko ditugunak izango dira ariketak. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikustegatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.